Ni Ainhoa Latatu naiz, UEUko idazkaritza teknikokoa eta eramaten dut Ikergazteko koordinazioa. Ikergazteko kongresua niretzako oso berezia da. Berezia bi alderdirengatik. Batetik 2010ean ideia sortu zenean, ni ere orduan banengoen lantaldeko ardura horrekin, eta ez dakit hor somatzen zen ja behar hori. Eta oin, 5 urte pasauta ikustea badakagula eskuta artean, eta hain ondo doala ere oso ilusionagarria da. Ikergazteen garrantzi handia izango du alderdi soziala bai. Alderdi sozial hori lantzea, harremanen arlo hori lantzea. Hori da zer UEUn bertan ikusi duguna oso importantea dela, eta nik uste dut Ikergaztek erronka hori ere bere egin duela eta saiatuko garena apurtxu lantzea. Alderdi akademikoa noski badakaz bere zailtasunak, baina aurkitzea bai modu bat jende guztia eroso egongo dena eta espazioak jende elkarren artean hitz egiteko, egoteko, badaka beste zailtasun bat, eta eskaintzen dozun hori ere erakargarria izan behar dela, eta gustuak oso ezberdinak dira, eta bakoitza dator toki ezberdin batetik, batzuk ezagutzen dugu Durango, beste batzuk ez, batzuei gustatzen zaigu zinema, beste batzuei ez. Orduan, saiatu gara hainbat alderdi eskaintzen, alderdi soziala hori landu ahal izateko. Orduan nik uste dut aukerak egongo direla bai beste harreman batzuk lantzeko. Eta azken finean, ikerketa importantea da, lan importantea da, baina gustora egotea ere, benetan hori da ase betetzen gaituna, ez? Jarri dugun matrikula prezio horren barne sartzen da alderdi akademiko guztia, hau da hitzaldi plenarioak, aurkezpenetara joatea, baina baita tailerrak, biltegiak, mainguruak, 3 egunetako kafeak, 2 egunetako luntxak, afari gonbidatu hori, eta keinu bat egin nahi izan diogu bai ikertzaile benetan gaztei eta apurbete ez daukatenak hainbesteko baliabide joan etorrietan edo beste erabatean antolatzeko, eta loa ere sartuko da 50 plazara arte errota aterpetxean.